Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Portugaleten gara gaurko honetan, atzo Hondarribian, gaur Ibaitzabaleko uretan dugu estropada, eta ea ba, gaur Hondarribiaren nagusitasun hori hankasgora botatzeko norbait indartsu agertzen den estropada eremu berezi honetan. Lidertzan dago, nagusia da, liga eskutan dute Hondarribiarrek, markak haustea da, hien erronka orain, ea gaurko honetan hemen zer gertatzen den Ibaitzabaleko uretan. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zurire, Mikel. Zer diozu ba, gaurkoari begira, duela ordubete izan dugu, itsasgora, eta hemen beti bezala korronteen eragina erabaki horra gertatuko da, ez? Hori da, hemen eta itsason ere, baina hemen bereziki erretioa dalako, eta hemen ikusi egiten dalako korrontean onda biltzan, beraz, gaur lehenbiziko aurkezpen honetan nire ustez azpimarratu beharrekoa, ura dagoeneko buelta emana dagoela, ura behera doa, alegia lehenbiziko hirugarren luzean ontziek korrontaren alde egingo dute, 11etan izan da, baina gaur koefizientea ez da hainbestekoa, ilargia betetzen ari zaigu, beraz, marea hilak dira honek esan nahi du, beste batzutan baino, zera gutxiago, eragin gutxiago izango duela, korronteak eta bestetik, atzo pixka bat esan genuena, dagoeneko ligan gauza garbi samar goitik eta betik, eta, bueno, bandera gozo ez dagoena, nik uste dut arrantzarako eta orain 3 estropada polit geratzen direla. Bandera dago hemen jokoan, bandera da lehiarako gai nagusia beti, eta orain zelkapen nagusiko postua finkatuta ditugun une honetan, kolgante zubipean hemen lanean aritzeko, estimulazioa izateko, horixe da gakoa. Ea zer dioen Sara Gandara gure lankideak klubetako ordezkarien armaila horretatik. Egunon, Sara, zurea da hitza. Baita zure Mikel Ibon eta ikusentzulak bamentxe gaude, ordezkarien armaila honetan beti bezala zintzo, eurekin hitz egiteko abaguna izango dugu beti bezala. Estropadan zehar, Ibaitzabaleko uretan gaurko estropada Portugaletek antolatutakoa, dagoeneko lehendabiziko txandako traineruak uretan daude beroketa ariketak egiten. Hemen, San Migueliako estropada puntuagarria daukagu, baina Adi Jaun Andreak Bilbon ere estropada puntuagarri oso garrantzitsu bat daukagula eta kae bat ligako azken estropada injustu ere eta bertan gertatzen dela, hementxe kontatuko dizuegu. Getariak badauka lehendabiziko tokia ziurtatuta, Zumaia eta Ondarroa hortxe borrokan dira, bigarren toki horretarako. Esandakoa, bertan gertatzen dena, hementxe kontatuko dizuegu eta hemen giroa paregabea da, tarteka, eguzkia eta guzti. Mikel. Erki, atzu iluntza baino hobeto, bueltako bidaia etxera etzen gozoa izan, Hondarribitik bueltan, Ibon? Tximista da trumoi tartean, Hori da, bota beharra hori, Ezkerrak auto barruan ginela. Munduarenak. Estropada garaian izan balitz. Munduarenak abera zirudien. Lankidek ere tresna dana bilduta zituztela eta horretxekin libratu ginen. Ura lentxeago sartu zen, Galiziara jongo zen, Bai, jauna. Sartu zen bezala sartuta. Bai, jauna. Bueno, hori atzokoa da. Gaur hemen lanerako prest dira, 12 arraun elkarteak, jendea, bertakoak eta turistak atzera eta aurrera, Bilbon ere estropada garrantzitsua dela gogorarazi digu Sara Gandarak, Bilbo festetan, aste nagusian, eta datorren asteburuan ere, larun batean, han izango da, San Miguel Liga, Bilbon, Ibaitzabaleko uretan, baina barren erazartuta. Hemen zelkapen, 10 jardunaldi irabazita Hondarribia lidertzan, 160 puntu, begira, nolako zuloa 17 puntu bigarrenari, Urdaibaik 143 eta 2 garaipen, Oriok 128 eta 2 garaipen. Hondarribi eta Orioren arteko tartea 32 puntukoa da, Kaikuri 45, horiek ohorezko txandan, hemendik aurrera beti ohorezko txanda, zelkapen nagusiaren arabera eta beste txandak ere bai. Bigarren txandan atzo bezala San Juan Tirankabo eta San Pedro lehenengoan, Astillero Zierbena Portugalete eta San Bertolameu. Gogoratu patroien zelkapenean Irakoitz Etxeberria dugula goian, atzo ez zuten punturik banatu, Kaboko traineruak duen GPS-ak arazo batzuk izan zituelako ibilbidearen erditik aurrera, eta horregaitik GPS-aren datu sorta oinarrizkoa delako gaur egun lehiaketa batzorrekoek erabiltzen duten puntuak eta sistema horretan, horregatik atzo ez zuten punturik banatu. Beraz, zelkapenean alde horretatik aldaketarik ez, eta kaixa saria elastikoa momentuz, eta saria ere ez du urruti izango Irakoitz Etxeberriak du momentuz elastiko hori. Eta guazen orain kale zozketarekin. Astillero lehen kaletik, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik San Bertolameu, laugarrenetik Portugalete. Hau da, beraz,
lehenengo txandari dagokion sosketa, bizkor, erne ibiliko zareteta eta keskatuta batzuk, bigarrengoa lehenengotik Kabo, bigarrenetik San Pedro, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Tiran, ohorezko txandan Urdaibai lehenengotik, bigarrenetik Hondarribi, hirugarrenetik Kaikul, laugarrenetik Orio. Ontziak epailen agindutara kokatuta, eta une batetik bestera, epaileak prest izango dira, estropadari hasiera emateko. Zuzenketekin ari dira. Hor non bai dira, San Bertolameu, akaso? Balitzak egoki arraunlariak ere bai. Eta aparteko korronterik ez, korrontea bai ura bera emana, baina hor purietan da ikusten da. Ez du tiratzen. Gero normalean gehiago tirako du. Hor dira ba, lauak erne, epaile nagusi lanetan hor uretan, txasoko epaile bezala goin ikusten dut, bandera eta guztiz. Eta berarekin doan Marinela ikusi dut hor lanean, Zodiakaren motorari eragiten, ematen du orain baietz. Orain bai. Ea ba. Goini, nire iritziz, Mikel, pertsonalki gehienetako gustatzen zaidan epailea. Arraunen da ibilitakoa eta... Seriotasun asko lanerako. Eta epaile batek hori oinarrizko gaia du. Berrik eta gutxi eta erabakiak azkar eta aldala ondo, jakina. Balizak ere zuzen, Statxak ere bai. Bandera txuria, Erne. Bandera gorria, gora orain. Bai! Oraintxe. Hasi da Jaun Andreok. Lehenengo txanda. Portugaleteko 34. bandera jokoan. 15. jardunaldia dugu jadanik San Miguel Liga. Eta hor doaz. 17, 18, 19, 20. Begira, Badeko irtera. Nola lehenbiziko kaletik eta ez diren joan, erdira, nola ez diren joan. Zierbena bintzat, irteran, atzo baino hobeto, atzo ura estropa da egintzuela. Ingurakin irten zirela zirudien. Bai, urteko kaskarrenetako bai bintzat. Hemen Astillero eta San Jose ontziari dagokionez esan daiteke gaur prestatzaileak Dani Perezek ordezko guztiei eman diela aukera. Hori da, 6 mutil eta patroia aldatu ditu Iban Gomez da gaur atzeko txopan, eta esan dezagun 2 mutile bakarrik errepikatzen dutela atzoko tosta. Estriborrankekoak, Antonio Portilla eta Iriondo aurrekalariak, eta bestetik azpimarratzekoa, atzo 3. tostan joan zen Adrian Miramon ondo eza izan zuena, errekuperatu eta gaur lanerako dola, 5. tostan. Eta senties hanketik jarri duela, ez da titularra, eta gaur ababorren Raúl Garziari atxedena eman da bera titular. Guazen Zierbenarekin, Ibon? Hori da, Zierbenak 3 aldaketa egin ditu eta patroia ere bai, gaur Karpintero da, lanerako, eta Jimeno lehorrean da, eta estriborrean Ricardo Lamadrid geratu da lehorrean, haren tokian Alejandro Rodríguez doa, Luis Mibilar sartu delako Maztozan eta Baborrean berriz, Tragan eta Álvaro Gallego lanerako, eta lehorrean Mikel Beazkoa eta Jose Ignacio Rodríguez. Zierbena eta Astillero buruan, Portugaletek 3 segundoko atzerapena du, San Bertolameuk 5. Oazen beste aurkezpen batekin eta kasu honetan San Bertolameuri dagokion aurkezpenarekin Ibon, honek ere 3 aldaketa. 3 aldaketa eta dantza bat ere, tostako aldaketak egin ditu, Kike Lópezek, estriborrean Jose Manuel Boubeta lanerako, Brañas lehorrean utzita, eta Baborrean berriz, 2 aldaketa, 5. da 6. tostan, Marcos Gómez eta Miguel Ángel Costa, arraunean dira, eta lehorrean Damian Alonso eta Sergio Pérez. Irtera, gaur kaskar, San Bertolamen. Bai, hasieratik geratu dira, nik uste hauek etorkizunari begira lanean hasia direla. Ordezkoi estropadak eman eta... probaketak eta markazioa orekatu nahian eta alakoak. Astillero, Zierbena, Astillero. Lehen 2 kaletatik ari dira lanean. 3. San Bertolameun, 4. Portugalete. Hemen dira jarrilerako patroi eta arraunlariak. 2 aldaketa eginda. Estriborrean Lander Mugarra, 5. tostan lanerako, eta Arkaitz Solazar gaur kanpoan da. Eta aurrekalari moduan, entrenatzailea bera sartu da Angel Gomez, eta atzo parankari ibili zen Iban Makon, gaur estropadari begira.
Xente galduta jadanik, baina joan etorria egin behar da, eta ikusi egin behar dugu aber nola erantzututen Arraun elkarte guztiek. Gogoratu zelkapenean hauen artean, Astillero dela indartsuena, 62 puntu, 9. tokian, Zierben 10. 49rekin, 29, Zierbena baino 20 gutxiago Portugaletek, eta Portuk baino 11 gutxiago San Bertolameuk. Eta Angel Gomezen hitzak lankideok pres baldin badira, guazen ba. Sí, bueno, el campo de estas regatas ya sabemos cómo es, pero no queremos centrarnos en diferencias de calles o no calles, ¿no? Nosotros lo que queremos y vamos a intentar hacer es pues darle una alegría a la afición, ¿no? Hemos conseguido hacer una regata completa en toda la temporada y vamos a ver si hoy lo conseguimos, ¿no? Y por lo menos acabar con buen sabor de boca en la regata de casa. No, el equipo está muy bien, ¿no? Está muy fuerte anímicamente. Creemos que recuperando un poco ese punto de confianza que hemos perdido con los malos resultados, porque hay que ser realista y nos esperábamos no estar tan pronto condenados a estar peleando por los últimos puestos. Y bueno, creo que estamos reconduciendo la situación y poco a poco intentaremos salir adelante. Bueno, Ibon, maniobrak ikusi ditugu, aurretik sartu diren biek ez dute asmatu. Ez da gutxiagorik ere, ez dute asmatu eta gero kontuan har dezagun korronteak tira egiten duela eta alde horretatik beheko ziaboga hori bere zailtasuna baduela. Orain begira Astillero, nora datorren, 0 kalera. Lehenbiziko kalea gaurko giroarekin ona egiteko, korrontaren aurka zeharo sartu behar da, zeharo sartu behar da. Orain, Zierbena bai, ea zer gertatzen den orain, une honetan. Zierbena eta Astillero buruan ditugu, Portu 5 eta San Bertolameu 10 segunduko atzerapenarekin. Eta Anbilan banderan, Mikel hemen ikusi genuen, orduan ura ere behera zen, korrontea behera zen, eta laugarren kaleak Bizkaiko zubitik ziabogara, gero errekuperatu egiten zuela. Orain ez, baino adi bukaeran laugarren kale hartatik azkar sartuko dira eta. Begira nola zabaldu diren, ura bera, korrontea bera, eta hor zabal etorri behar. Lehen da biziko protagonistak harriko dizuegu, José Luis González, San Bertolameuko ordezkaria injustu ere. Egunon. Hola, buenos días. Bueno, 10 segundos ya perdidos en este primer largo en un campo de regateo que siempre ha sido algo polémico, ¿verdad? Bueno, sí, este campo de regatas a ser río influye mucho en las corrientes y nos toca tal vez una boya un poco peculiar y bueno, estamos ahí. No más. Hemos visto que en la virada se han pasado casi todas las traineras. Sí, bueno, la virada no ha salido muy bien y bueno, es lo que nos queda y disfrutar de la regata. Este último tramo, bueno, pues nada, hacemos cambios y para que remen todos los remeros y ahí estamos. Ayer, bueno, Zierbena hizo una muy mala regata, quedasteis delante, supongo que punto a punto, aunque sea, algo de motivación tenéis. Sí, bueno, es un ánimo de estar ahí y no quedar de último de la tabla en cada regata. Y es lo que nos queda, luchar por puntuar algo, por puntuar un poco más de lo que venimos haciendo, pero va a ser difícil porque ya no quedan ya fuerzas ya. Pues suerte, ánimo y buena vuelta a casa. Venga, gracias, hasta luego. Bai, gaurkoaz aparte, beste bidei bat izango dute San Miguel Ligari dagokionez, gero, noski, Donostiako banderan, zailkatzen saioan ere, okerrik espada, han izango dira, Meirakoak, indarra behar dute orain, indarra, bultzada, laguntza, hauxe da momenturik gogorrena, jakitea, maila galdu ingo duzula eta hala ere hor burrukan jarraitu behar dela. Bueno, guazen jarrilera ontzira. ¡Enganchale, campeón! ¡Chavales, ahora viene lo nuestro, ¡Rémale! Orain laugarren kalean, hor ere, babesa izango du orain, laugarren kaleak orain, korronte gutxiago izango du. Meira era bat sartu da Portugaleteren uberan. Ahí va, Gary, el peso a proa, Saiestuta. Hor garbi ikusten da, korrontean ondi datorren. Erditik korrontea, beraz baztarrera joan behar. Orain kontua da beti dioguna. Lehenbiziko eta bigarren kalekoak, ziaboga emateko, ibilbidea rekorrida naturalagoa izango duela. Eta Portugalete berriz, eta Meira zer esanik ez, 8 egin behar, metro gehiago egin behar. Begira, Ia baztarra joan. Kalea hona egiteko hori egin behar da, baztarrera joan. Hemen duzu ez Zierbena.
Karpinteroren agindutara. Gaur beste itxura bat ematen, Atzo nik uste dut urte osoko estropadarik tristena egin zuela Zierbenak. Tristea benetan. Hasita berehala geratu. Hasita berehala eta hasiran pentsatu beno, kaleak ere izango dote dua. Baina gero laugarren kale hartatik, San Pedro horiok estropada txukunetik orako egin zuten. Gaur apalda bilen beste ontzia, San Bertolomeu da, Argi dago kalearekin ez dutela sorterik izan, baina hortaz aparte ere, demoraldiaren pisua, zailkapena, motivazio falta, tristura, etxipena. Hori da, eta nik uste dut, Mikel, urte osoan ez dutela asteburu osoa borobil, bai, larun batean estropada bai, igandean ere bai, etxeko estropada ikeragarri egin zutenean eta portu oso gertu jarri zenean, gero igandean borobildu ez, eta, bueno, pixkat, aurtengo San Bertolomeu honek hauxe du. Ea orain Zierbenak, nik uste dut, bere kalearen bila joaten denean, zerbait galduko duela. Hementxe dira, hementxe ditugu. Bueno, jadenik ondo jokatuta maniobrari ekiteko. Portu ere zabaltzen. Oain portu lanak. Orain portu metro gehiago. Orain segundo pare bat eroriko zaizkio porturi. Badoa Zierbena. Ontzi bateko rentarekin ekin dio. Lan erditan, hor dira. Zierbenako mutila. 9:40 Astillerok segundu pare bat gehiago. Ia 3. Portugaletek ia 9 atzerapena. 9:43. Eta orain San Bertolomeu 10-0-2 Galiziarrentzat. Urrutitxo. Hemen maniobra ostean. Bizkaiko bi ordezkariak ekin eta ekin. Orain Astillero joan da, zertxo bait bigarren kalera, elkarren ondoan doaz, Zierbena eta Astillero. Aportu 10 segundora, hor maniobran, claro, 10-11 segundora, hor metro gehiago egin da. Eta Lur Uribarren makurtuta. Oso motibatuta, ikusten ditugu Portugaletekoak. Etxe aurrean, arazoak arazo, maila eman behar da beti. Hau ere, Lur, bukatzeko, palada presari gabe bukatzeko esanez. Zierbenak oraintxe du unea. Oraintxe, minutu baten, 3 segundu batera ezkio Astillerori. Aitor Uribarri, Portugalete, egunon. Egunon, bai. Beno, zen moduz joan da antolaketa, etxeko estropada honetan? Ba, ondo samar. Problema bat eduki dugu motorarekin, baina uste dut estropada aurrera doa eta hori ona da guretzat. Atzoko estropadaren ondoren, atzo Hondarribian, Zierbena atzean utzi zenituen, eta Meira albiste ona da. Bai, guretzat, bai. Gu playoffa prestatzen ari gara, eta gure burua bakarri 19-20 irailako 19-20an gara pentsatzen, hori da gure helburu bakarra. Estropada eta entrenamendu guztiak, hori da gure helburu bakarra eta ez da, zer gehiago esan. Estropada eremu hau oso ondo segutze duzue, laugarren kalea tokatu zaizue, zen moduzkoa da? Bai, hobeagoak nire ustez dira Portugaleteko kaleak, baina nire ustez ez mito bat da kanpo honetan kalea dena erabakitzen dut. Nire ustez kanpo hau oso ona da, bai badauka diferentzia kalearekin, baina Zarauz ere bai eukidugu diferentziak, Kontxak ere bai eukidugu diferentziak kale bat joanean, eta nire ustez kanpo guztietan dago diferentziat, eta hori esatea kanpo hau diferentzia asko daukatela, nire ez dauka zentzurik. Nire ustez kanpo hau izan dakoa AZT-ko hoberena, eta ikusteko jendea zelanko dago gaur, eta nire ez daki zergaitik jendea esaten dite kanpo hau ez da balio AZT-ko. Eskerrik asko, Aitor, sorterik onena jarrilera entzat. Eskerrik asko zuei. Hortxe dira. Ordezkariaren argudioak, Uribarri jaunaren argudioak estropada eremuaren alde, eta... Nik bat egiten dut, esan duen guztian ez, baino asko eta asko bai. Bai, batzutan hitz egiteko eran badirudi estropada eremu honetan makarri daudela. Hori da, pentsa esate baterako, San Bertolomeu
bizian edo itsasoan askotan hor zer egoten den. Are eta gehiago, hemen dauden kalen arteko ezberdintasunak denok ezagutzen ditugu nahiko ondo. Eta ikusi egiten dira. Eta beste estropada toki batzutan, Askotan hori ez da nabarmen. Jakin, ez? Uretan bai, esate uretan batean. gehiago antzemango da, zalantzarik gabe. Baina, ikusleentzat eta kanpotik hausnarketa egiteko ez da ingarbi. Eta hemen ere gainera, Mikel, normalean onenek irabazten dute. Gertatzen dira, diferentzik keragarriak direnean eta bar, marea puntan ez denean, ur bizi-biziak direnean eta bar, gaurko giroarekin badira, nauzki, diferentziak, baina beste hainbat estropada ere mutan bezala esan. Azierben eusten gaur. Astilerok, hor galdu du, treneru terri edo galdu du, eta hortxe jarraitzen du, abiadura berean, bi treneru. ¡Vamos! ¡Ángel! ¡Vámonos, ¡Acabar! Eta aurain portu, gaur bezalako egunetan, estropadak baliatu behar ditu nire ustez, play-offa prestatzeko, eta burua pixka batan euki, eta Talde giro hori bere onera ekarri, eta arraunerako gozotasun hori, eta talde lan hori, konjunto hori hobetu, eta horretarako. Lehiatu. Eta tartean Bermealdera junda entrenamentu batzuk egin ere bai. Hori da, begira, Zierbena, zabal edo korrenteak tira, Astilero ere bai. 14, Zierbenak 13, Astillerok, orain Portugalete, Ziaboga ona. 44 Portukoentzat. Eta hemen dira Jakobo Gaio eta bere mutilak, Ziaboga oso alrebesa egin eta gero, 14, Gaurko korrontearekin eta Ziaboga hori emateko, komeni da, trenerua oso trabeska sartzea, zabaletik etortzea, zein da eragozpena hemen kaleak estuago ere badira, eta orduan, zabaletik etortzeko tokirik ere ez dago. Oso komprometitu, Liga guztiko komprometituenetakoa bai, kanpoko Ziaboga hori. Eta Astilero hortxe, lau segundoan. Lau ditu bai. Erabat 0 kalera begira, nora Ibanek, nora enfilatu duen. Ertzera, eskaileren ingurura. Bai. Bastarra, justu, Bastarra lehorratzera. Bastarraren ondotik joan, edo 10 metro zabalera joan, hor aldea egoten da. Sekulako estropada egin zuen atzo Astillerok, Francisco Javier Garate, egunon. Hola, buenos días. Bueno, ayer decía que en Hondarribia una regata estupenda, primeros en esa primera tanda, y hoy parece que Zierbena se ha querido resarcir de lo de ayer. Claro, es que lo que hizo ayer Zierbena no era muy normal, no entraba dentro de los cánones de la temporada que están haciendo y el final de temporada que están haciendo, con lo cual, bueno, sí, tenemos que estar ahí cerquita de ellos. Hemos hecho 7 cambios y eso también se va a notar. Cambios, supongo que para probar tripulación, de cara a algo. Pues eso nada más que lo sabe el entrenador. Nosotros, la idea nuestra, ya sabes cuál es estar el día 3 de la mejor manera posible y con los mejores remeros en ese momento y bueno, pues a ver si acertamos. Pues a ver si es así, mucha suerte, gracias. Muchas gracias a vosotros. Iri Fartxu Garate jauna, demoraldia ondo salbatu dute, Kantabriako nolabait azken ekaitz honetatik hobekien atera den trainerua hauxe da. Ikusi non diren Pedreña, KE Ligaren lehen multzo horretan, eta Castro. Bigarren multzoan, eta Camargo, Talaredo, eta Oiek batzuk ontzirik ere ez orain uretan. Beraz, horrela ditugu gauzak, Kantabrian. Astillerok Zierbenak ere mailari, ondo, arazori gari eutxiko dio, nik uste dut Astillerok beste itxura bat eman du, eta bildurra handia zuten, urtia azterako, eta Dani Perezek tiranen lan bikaina egin zuen, eta lehenbiziko urte honetan, nik aprobatutik ondo gora jarriko nuke. Bai, entrenatzailearek egindako lanak, ez du inolako aitzakiarik, pentsasazu ekainean, Zaleek eta Kantabrian olako zalantzak, han egiten diren atariko estropadetan Pedreña haien aurretik ibilezelako, Pedreñako zale batzuk harritu eta arrotu ere bai baten bat, eta gero begira, realitateak bakoitza bere tokian jarri du, lehia, ez demoraldi aurrea, benetazko lehia, hasi denean eta San Migueligan uztailean oso sendo eta dotore ibili da Astillero, are eta gehiago esango nuke, normalean Astillerok ez dutu izan balu abuztuan, 8-10 puntu gehiago izateko, ez lukela arazorik izango San Miguel Ligako zelkapenean. Baina, hor beste helburu batzuk izan dituzte, eta ikusiko dugu, helburu oso zailak diren horiek, lortzeko gai diren ala ez. Zierbena agintzen ari da txanda honetan, Herrerias presidentarekin nago hemen, egunon. Egunon.
Bueno, ¿qué os pasó ayer? Bueno, pues uno de los días tontos que salen en la temporada. No se entró en remada de principio, tuvimos la empanada de salida y bueno, y nos costó lo que nos costó. Y dolidos por ese resultado de ayer, mira cómo estáis hoy, sacando 4 segunditos Astillero por esa calle 2. Sí, bueno, estábamos todos ayer un poco tocados, porque bueno, pues nos fastidió mucho como deportistas y como esto nos fastidió mucho el resultado de ayer. Y bueno, hoy estaban los chavales con ganas de sacarse la revancha y bueno, parece ser que lo están llevando a cabo. Esa calle 2, ¿qué te parece? Pues bueno, yo creo que no es la mejor de todas. Creo que, bueno, hay que bogar por todas, la que te toca, y un día te toca mejor, otro día te toca peor. Hay que hacer la buena. Pues te dejo ver este final de regata, gracias. Eskerrik asko. Herrerias jauna, datorren astebururako badu erronka polita, etxean antolatu behar dute eta estropa da igandea. Petronor bandera. Alaxe da. Ospe handikoa, 42 palan, Zierbena. Eta Astillero ere 41 palan. Astillero, hor hirugarren luzean momentu batean galdu du, baina orain eutxe egin dio. Aldaketa asko eginda gero, estropada polita egin du Astillero. Zierbenaren atzetik bai, baina txukuna. Eta Zierbenak atzokoarekin konparatuta gaua eta eguna. Beste treneru bat. Karpintero, garra unaltxata. Nola datorren? Zierbena... Bai, 19:44. Hemen da San Jose 15garrena, bai, Astillero 6 segundo azkenean. 19:44, Zierbenak 19:50 Astillero. Portu sufritzen, gaur azkenerako dezente galduta. Laugarren kaletik baita ere, San Bertolameu. Galera handia azkenerako Portugaletek. Bai, Portu. 21 Porturentzat. Bai, orain. San Bertolameu, 20:18. Zierbenak 19:44. 6 segundo gehiago Astillerok, Portugalete 26ra, San Bertolameu 23ko atzerapenarekin izan dugu helmugako baliza hoietan. Karpintero bere mutilak zoriontzen, estropada serioa egin dutelako gaurko honetan, eta berehala bigarren txanda, lehen kaletik Cabo, bigarrenetik San Pedro, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Tiran. Haizearen abiadura txanda honetan, bataz bestekoa, 5,9 kilometro orduko ipar-eki aldetik. Iragarkiak orain. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi. Astear da bigarren txanda, aldez aurretik gogora dezagun lehenengoak emandakoa. Zierbenak 19:44, garaipen garbia, nabarmena, Zierbenakoek Astilleroren aurretik. 6 segundora Astillero, etxeko traineroa Portugalete 26 eta Galiziako San Bertolameu 33 segunduko atzerapenarekin izan dugu helmugan. Orain, bigarren txandan, gogoratu, Portugaleteko 34garren bandera dugula jokoan, 15garren jardunaldia da, aurtengo San Miguel Ligan, eta bigarren txanda honetan lehen kaletik Cabo da Cruz, arituko da, bigarrenetik San Pedro, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Tiran. Galiziarrak, estropada eremuaren bi ertzetatik ibon, eta pasaitarrak erdi-erditik. Erdi-erditik. Eta begira ertzetatik, aurreko txandan ez bezala lehenbiziko kaleak, nola badagoen erabat erdira enfilatuta, eta Tiran ere, pixka bat erdira, eta iruditzen zait, izia, Mikel, hasi dela mugitzen. Hane momentua markatzen diguna orain seiko haizea da, seiko abiadura, kilometrotan, esan dut, eta egia esan hori ez da oso nabarmena, baina badirudi mugimendu pixka bat gehiago badugula bai. Aldera txuri, Arne gorria ere bai dira. Badoaz! Hortxe ditugu. Lehenengo txampan Jaun Andreo. Pare-parean lauak, Ez dago diferentziari. Haze txanda ikusi genuen atzo, Ikaragarria. Sinatzeko moduko da. Denboraldiko politenetarikoa. Bai, politena, behar badare, bai, Antxe nola sartu ziren lau treneruak. 20garren segundua bete da. Eta Cabo eta Tiran hasiera honetan pitin bat atzeratuta. Atzo ere Tiran, hasieran desente geratu zen.
eta gero behin arraunketa hartu zuenean, orduntxe eman zuen bere honena. Hemen kabo, Gustavo Vázquezek prestatutako kuadrilla, eta gaurkoari dagokionez, 3 aldaketa, Ibon. 3 aldaketa, estriborrean Silva barrura, Ramon Blanco tostaz mugitu du, eta baborrean berriz, espaldan Jose Ríos, eta Muñiz veteranoa, bere ohiko tostan, 3. tosta baborrean. Eta goizean etorri garenean, furgonetan, guztiak kantari zetozen. Kantari, baina bulia batean, Ikaragarria dira hauek, ikaragarria. Eta gomendio bat ere bai, arrauna maite duzuenok, ikus ezazue San Miguel Ligaren web orrialdean, Luis González, kaboko arraunlariari buruz dagoen erreportajea. Aurkezpenekin jarraituko dugu, eta gero emango dizuet horri buruz azalpen bat. San Pedro, Ibon. 3 aldaketa egin da, San Pedro, baborrean Borja Martín, atzo Aizperro joan zen tokian, eta 5. tostan berriz, Aitz Ortiz eta Errota lehorrean da, eta estriborrean aldaketa bakarra. Mikel Rañales, urte osoan, aritu ezten tosta batean, kontraenkean ari da, eta Juan Ignacio Rodríguez, gaur lehorrean geratu. Eta beste askotan bezala, mutila fresko direnean, jota motorra berotu eta egurrean Libia ontziko gizonak hasieran. Gehienetan, urte osoan. Atzo nik uste dut Libiak estropada polita, estropada gona egin zuela. Eta hemen San Juan darrak, Joseba Fernandezen kuadrilla, asteburu gehienetan egiten duen bezala, patroia aldatu eta aldaketa desente, hortaz aparte, beste 4 ere bai. 4 aldaketa egin ditu. Nik uste dut pixkanaka aldaketa gutxiago egiten ari dela. Gaur lanerako atzo aritu ez ziren Gabi Bedia, Pedreñako arraunlari hoia, maztosta estriborrean, eta unai bilak horta 5. tosta estriborrean, eta baborrean berriz. Baborra estriborrean baino gutxiago mugitzen du, normaldean, San Juan darren entrenatzaileak, Inigo Arraraz bostetik, eta Aitor Ugarte espaldatik dira lanera. Hemen tiran, Kanbadosen taldea, eta entrenatzailea bera gaur barruan da, Ababorren, 5. tostan. Eta hemen ere aldaketa asko dozen erdi bat guztira. 6 aldaketa egin ditu, beste 3 tosta aldaketa, eta horrek esan nahi du, 3 mutile bakarrik errepikatzen dutela, esan dezakegu, ia beste trenerua, arrauketa bera, sistema bera eta bar, baina, hori, egun batetik bestera, hainbeste aldaketa egin, eta funtzionatzen duen treneruak horrek esan nahi du badabilela, eta lan handia dagoela horratzetik. Tirango lan horretaz hitz egingo digu orain David Álvarez patroiak, esperientzi handiko patroia duzue Galiziara. Bueno, la suerte, claro, que con la igualdad que hay, está claro que hoy la calle va a hablar mucho, ¿no? Y la última que tuvimos aquí nos tocó bailar por la más fea, pero sacamos no resultado, pero por lo menos buena remada y una buena sensación, porque quedamos a muy poquito de primero en tanda. Entonces, si el sorteo nos depara pues ir por la calle 2, que es lo que se supone que es la peor hoy, pues luchar e intentar hacer una regata pues muy similar a aquel día. Si nos toca una calle buena, el nivel yo creo que de las 4 que estamos en esta tanda es muy parejo y esas cositas pues se van a notar. Entonces, tirar de la suerte y si nos toca abogar por la mejor, pues intentar sacar esa tajadita, ¿no? Zozketa aurretik eginako hausnarketa. Eta hemen duzue. Egia zeziagoa San Pedro. San Pedro buruan 4 eta 19. Begira, San Pedro zierbenaren denbora markatu. Eta ziagoa kategorikoa egin du, Kieragarria, orain arteko honena, dire ustez. 4, 5, 6, ahora sacarla, volvemos a remar en 2. Eta 23 kabok, San Juanek ere bai, eta Tiranek ere bai, baina hortartean Astillero ere bai, 4 eta 20koa markatu baitu aurreko txandan. Ontzi bateko errenta garbi kaboren aurretik San Pedrok, 5 segunduko atzerapena San Juanek eta Tiranek, 4, 5, hor da bil GPS-a dantzan. San Pedro, 5. minutua, gaur lana boro biltzen duen. Atzo 17 minutuan, estropadaren buruan joan zen. Zer diren kontuak, gaur ere begira, urko kortajarena, hanketik da, iruditzen zait, Hector Balda. Ez dakit zerbaiten bila ari den, edo bestela, hor urte osoan zehar
lanean aritu den Aranburu, falta da, eta ez dakit... Gerriko minen bat edo gora beraren bat izan daiteke, eta... Tiran da San Juan orain geratzen, Lankideak, albisteak, Bilbo aldetik, Donostiarrak bandera. Kae bat, ligako azken estropada Donostiarrak irabazi du. Eta bigarren tokian Deustu, hirugarren Zumaia, beraz Zumaiak bigarren tokiari eutsi dio. Donostiarrak badute zerbait, Hiru erlojupekoak irabazi ditu. Erlojupekoak irabazteko badute, abildade berezia. Bai. Hiru erlojupekoak irabazi dituzte. Eta hementxe Suso Núñezekin, Tiran ontziko ordezkariarekin, egunon Suso. Egunon. Bueno, una nueva regata hoy en aguas de Portugalete, en este campo de regateo siempre da que hablar, ¿no? Sí, bueno, aquí ya no sabes por dónde ir ni por dónde volver. Todo lo que hay que hacer es remar y, bueno, intentar hacer lo mejor posible y luchar hasta la última parada. Bueno, ayer vimos una segunda tanda bastante compacta, con un final increíble, y hoy parece que las cosas también van a ir por los mismos derroteros. Sí, yo creo que los 4 de esta tanda estamos muy igualados y un día puede ser uno, otro día puede ser otro, pero no creo que sean tandas de mucha diferencia. O sea, yo creo que nos moveremos a lo máximo, a lo mejor en 10 segundos de diferencia entre el primero y el cuarto, porque creo que tanto San Juan, San Pedro, Cabo y nosotros estamos muy igualados. Estamos viendo además que las diferencias no son muy amplias en la clasificación general. Siempre decimos lo mismo, ¿no? Esa pelea entre los gallegos, pero es que estáis a un punto, si no me equivoco. Sí, ahora estamos a un punto, pero bueno, también están ahí, tenemos por detrás a San Pedro y por delante a San Juan y claro, es una pelea entre nosotros. Yo creo que ahora ya estas últimas regatas se está haciendo un poquito más de cambios, la gente está buscando ya más frescura y bueno, nosotros ya llevamos toda la temporada haciendo eso, ¿no? Entonces a lo mejor hoy alguno hace algún cambio de más no habitual y se resiente un poquito, pero yo creo que aún así somos 4 botes muy igualados. Suerte para Tiran, Suso, gracias. Gracias. Atzo baino tarte handiagoak, Ibon? Bai, lau hauen artean. Bai, eta askotan ere beltzen dugu. Soka ez dakit etetzen ezote denari, Tiran, 7 segundura, San Juan 9. Eta San Pedro, ia Kabo gainean du, Kaborekin 4 segundu. Ia ez da ezerre. Eta lehen bezala, da bigarren kale hortatik, lehen zierbena ondo. Eta orain San Pedro ere bai, oso ondo ere. Lurrundu zaigu, berriro kamara, zoritxarre. Kabo, aipatu dugu lehen, Luis González arraunlaria min hartuta dute, maiatzaren bukaeran, Espainiako traineria txabrikatearen atarian, aitarekin, telatu bat konpontzen ero ari zirela, eta aitak pausu txarre ematen aita laguntzera jonda, erori, kriston kolpe hartu buruan, eta ari da, ergometroan eta entrenatzen hasia dela, oso erreportaje polita duzue, San Miguel Ligaren web orrialdean, mutila honi buruz, Gustavo Vázquezek entrenatzaileak esan digu ze pena duen demoraldi honetan gizon hau galdu izanek emandako pena, benetan hanketik eta ababorren ari zela eta oso mutil ikaina 24 urtekoa, etorriko da. Datorren demoraldirako azalduko da gizona. Hori da, eta alako kolpe txarra hartuta, bere onera etorri denean. Posten gara gaitze erdi. San Pedro eusten, orain bigarren kale hortatik, korrontaren aurka eusten. Ea orain balizaren bila eta ea ze ziaboga ematen duten. Tiran begira, Tiranek orain dugunean. Laugarren kaleak nire iritziz orain. Zubipetik, balizara, orain korronte, lau kaletan korronte gutxien arek izaten du. Aprobetxatu du, bere momentua. Hori da, hanbilan banderan ikusi genuen garbi. Hori Whites, Ea ba, San Pedrok. Bigarren erdi horretan, azken bi luzeetan nola doan San Pedrotaren Libia ontzi hori. Begira Tiran, 7 segundura ibili da. Areetako bazterraren kontra, ondo aprobetxatu. Zierbenak 9:40 alan erditan. Hor doa San Pedro. San Pedro, Tiran, Cabo, San Juan. Maniobra aurretik. 9:42 San Pedro, orain arteko denborarik onena. Hor, zer gertatu da begira, laugarren tosta baborre arraun aldatzen. Arraun aldatu zaio, San Pedro hori. Arrauna Libian. Aldatzen. Bai, arrauna putzuan da, puskatuta. Bai, garbi. Arrauna puskatu. Crack. Bai, tabortatik, begira, taborta ikusten da, argi. Erdibituta arrauna. Gora begira, zerura begira. Bai. Bilduko dute orain, badoa zepaiak biltzera. Azkarra asko egin du, Nahiko bizko. Maniobra, San Pedrok 9:42, Tiranek 9:45,
Kabok 9:47, Astillerok lehen egindakoa segundu bat gutxiagokoa izan da, San Juanek 9:51. Borja Martin hor laugarren tostan, a ber, balizago, balizarekin kateatu, bai. Atera ezin, a ber. Arrauna. Begira, balizarekin. Ziaboga ematerakoan, pala balizarekin kateatu, libratu ezin, trenerua bere martxantzegi, eta eten egin zaio. Hor, begira, eta bortatik, argi eta garbi, tolete paretik. Hoxe, arraun ardibitza. Azkar, estropo orain hor erdian, zeinen azkar. Mani, ora txukun. Hor estrapu bat eraman behar da oso ondo Sanperrotarrak. Repuesto garraunak beti estrapu eraman behar du. Estrapu zabal bat. Jode. Hau erakusteko modukoa mutiko eskorrei, enbasurik egin gabe kosta ura pasa. Oso ondo sartu du Azpiti. Hori da, enbasurik egin gabe. Hau, etxe beste egintzun oso ondo, ketxo. Bai jauna. Orduan ordea, ez zuten balizako. Epailearen zodiak esan. Epailearen zodiak, uste dut motorra. Astin duzula orduan da krak. Hori, puskatu, bai jauna. Beho onde jola, Ziabogaren beste arriskuetako bat, Ziri oso estu sartu, eta hor balizarekin libratu ezin eta. Estu, askori galdu San Pedrok, Maniobra horrekin. Galdu, orain irabazten ari da. Zabaltzen ari da tartea. 9:52 lan erditan. Eta Tiran eta Kabo, bi ontziko atzerapenarekin doaz. Eta txanda honetan denbora gehien galduta, San Juan, Xabier Arrara, egunon. Kaixo, egunon. Hemen erreferentziak eta ematen, zubakarri zaude eta asko galduta momentuz, ez? Bai, gizu, zetan aitzaki jartzen dugu, erraunekin berdaleko guztietan, baina, gaur uste, hirugarren kale hau zori txarrez, alde handia dauka, ez, kalterako, eta, baina hor txargia, burruka burua ematen ari gea, eta baina, batzutan kaleen kontra ezin da gauzandirik egin. Inork nahi etzuen kalia da hirugarrena hain justu ere, eta ikusten ari gara, denbora kortxe makalda biltzala. Bai, zedikan hasiera ere bai ondo egin dugu, bestetan bezala aurreneko txampa burun jarregea, milion ezatizute, korriente guztio ben kontra, gauz gutxi egin daiteke, eta hala ere bai aurreneko txandakoak gure aurretik markatzen nahi dira, baina, hori da zosketak eta eremu hau dakarrena, eta burrukatu egin behar dugu. Eta, ea aldan gutxien agaltzerik badaukagun. Burrukatu, aipatu duzu, atzo bai burrukatua egon zela bigarren txanda hauetanak 2-3 segundoko aldean. Bai, atzo bukaera oso polita izan duzan, eta, zure alde badien bada postuako onak direlako, posgarriagoa, ez? Baina, gaur zoritxarrez, kontrakoa da, burrukatuko dugu bukaerainoan, eta ez da hain berdintxua izango, hain joan da atzoko bat bezala. Baina, arpegia eman dugu, San Juan darragea eta gure grina eta behar dugu beti. Sorterik onena, Xabier, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Gaur San Pedrok du abantaila, eta bigarren posturako Galiziarren artean dago lehia. Eta kontxako zelkapen estropadari begira. San Pedrok alako txanda irabaztea, Kiragarrizko indarra nango lioke. Bai, zelkapenean 8. dira. Ea gaur errematatzen duten. Kaian eta Arrontzalen artean da horixe da komentarioa. 7 eta 7 bitatik esan daiteke San Migueliako lehen laurak seguru xamar sartzen ditugula ia denok. San Juan ere urte egiten nolakoa izan den 5. da gainera, eta badu errenta ona. Baina, hortik aurrera, bate daki zagertatuko da. Egun bakarreko lehia da, eta erlojupekoa. Ea, 4:18 San Pedrok, 14:18 barka, zirbena baino 10 gutxiago. Orain San Pedro badu aukera. Nahi duen lekura joatzeko. Ea, Kabo zer egiten duen, orain, lehen kaletik. Tiran Kabo, 8ko atzerapena San Pedroren atzetik. Orain San Pedrok, nahi izan ezkero, 0 kalera etortzeko nahikoa distantzia badu Kaborekiko. Eta hor kontua da, ea Tiran egorain, gero are eta aldeko Zurrukaren barra ara bitartean zenbat galtzen duen, gero handiko sondo sartuko da, laugarren kalea. Segundu pare bat errekuperatzeko modua igual, izango du. Bai. Eta 3 eta 4 ere izan dezake, baina orain 7 dago, orain eutxi behar dio. San Pedro, gaur ez da erori. Eman golioke San Pedro hori puntua, gaur irabazteak.
Mario Vidal, Cabo, egunon. Buenos días. Solo tú también para dar las referencias. Sí, la verdad es que, bueno, viajar aquí, viajamos con lo justo, la verdad. Bueno, a 7 segundos las dos traineras gallegas, otra vez máxima igualdad entre vosotros. Pues sí, es lo que nos toca para hoy, igual que ayer, igual que otras jornadas, y bueno, vamos a ver quién se lleva el gato al agua. Ayer acabó esa segunda tanda muy igualada, hoy ya vemos que las diferencias son un poco más amplias. Sí, bueno, puede que las calles influyan, pero a priori las del medio siempre son las peores, así que San Pedro creo que está haciendo una muy buena regata. Una lástima que tengamos vuestra cámara empañada. Ah, pues no lo sabía, la verdad, pero bueno, aún así las imágenes son espectaculares. Suerte. Muchas gracias. Vidal jaunaren azalpenak eta begira Cabo. Begira Cabo, Cabo estutzen. Cabo estutzen eta honek ekarriko du San Pedro erdira joatea bere kalea gartzea. Kaltetzen. Begira, hor zuzentzen ari da. Ba, 2 segundo errekaperatu ditu. Eta hirugarrengoa ez da urruti. Orain txedua, Cabo, 31 eskutik. 31 eskutik. Orain estri horrera, markatu, horrera jotzen badu. San Pedro erremedio hori gabe, bigarren kalera joan berbaitu. Txanda 4 segundora. Begira arroxak, begira arroxak. Txanda honetako nioen azken protagonista, Oiarbide jauna, ez da egitatzo bihotzekoak emateko horia, baina gaur pixka kontrolpean ez da. Bai, atzo bihotzeko etzigun eman dagar bastante kontrolpean dago. Handi metro batzu falta dira, baina usten dut gure etzako izango dalakan da. Atzoko bukaera aipatzen hasita zen lastima, ez da, 17 minutuen aurretik junda eta gero azkenean alde egitea garaipenak. Baina kriston estropa izan duzan, labak ondu zian hortxe, segundu batean bitan, eta, bueno, batek irabazi hartzun, eta eske lau traineru 3 segundu nazpiti sartzea ikeragarria da. Argi bili, denbora gehien galduta San Juan dugu, baina begira, Kalizerrak hortxe ez dutzen nahi dia orain. Bai, Cabo badakigu estutuko dula eta asko, eta azkeneko metroetan zeiten dune, bai. Hoi jakin behar dugu kontrolatzen eta berole ibiltzegean. Bigarren kalea, ona, txarra? Ez dakit, nik hemen azkenean jendeak ameste aldete itzeiten du, ona ustet eta arraula egiteitu dela kaliak. Sorte hon, Libiarentzat, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Orain txeman beharko dute baduten guztia, posizio hori babesteko. San Pedro ondo ikusten da barraunean, San Juan ere, nora bide aldaketa, Hirugarren kaletik 0 kalera. Hirugarren kaletik 0 kalera, ia 4 kale etorritzen. Zer den? Ontzi bat! San Pedro Cabori. Eta tiran ere, Ziabogan 7 segundu, orain 3. Eta zain dezagun tiran, Zain dezagun tiran. Zaila eroitzen zait, txanda irabaztea, baina ea zenbatera bukatzen duen. Urbilduko da. Ea ba. Traineru bete kentzea, gaurko San Pedro honi oso zaila eroitzen zait. Begira konparaketa Zierbenarekin, orain Zierbena bitxanden arteko datuak gurutzatuta, 4. alitzateke, Gero Astillero eta San Juan 6. Tiran 5. Laura, urbiltzen ari da. Laura. Hau marka hau, bi ertzetatik, eraso bizian bi galiziarrak. Beira nondi datorren tiran, Tiran aretara, erabat, itxatxita. Eta han, korronte gutxiena orain tiranek du. 3 trainerutan, 4 trainerutan orain, korronte gutxiena tiranek du, hango babesare. Cabo 3, tiran Laura, tiran 3. Hor datoz da, Eutxiko te dio San Pedro. Bai, ez uste dut. Jere uste du baietz, baina? Bai, ez uste dut. Arraunea ondo ikusten dira San Pedro, bizi. 150 metro. Tiran bira. Tiran Caboren aurretik. Bai, bukatzeko kale ura hobea da. Zubitik ona. San Pedro, hortzak iztututa uste. Hemen David Alvarez. Argi tiranekin. Tiran bira. Honek 1 metro gehiago izan balitu. Segundu bakarrera. Tiran aurretik. Erne. Prestatu bideo finisha. Korronterik ez, Arkestaba korronterik. Erne. Tiran. San Pedro, tiran. San Pedro. Nik uste San Pedro izan dela, Nik ere bai. Nik uste San Pedro izan dela. Ikaragarria bukaera. Tirango arraunlari batek ere beso altxatu du. Baina, epaileek esango digute bideo finisha aztertuta. Ze bukaera estua. Ikusgarria polita. Hemen San Juan. Bai, San Juan. Hau estropada amaiera. 4. kalela erdatik, Ederra. 7 segundura ebilida. 7 segundura, 2 minutu faltan. 2 minutu faltan, tiran 7 segundura zebilen. Ziabogan 6 ziren. Bai. San Pedro tirani 6, Cabori 7. Arrigarria, jaun Andreok bukaera.
eta bideo finisa aztertzen ari dira epaimaian. Eta berehala esango digute epaimaitik hori hausnartu eta gero, baina ikusgarria lehia eta argi dago horrelakoetarako bai teknologiara lagungarri dugula. Pentsa, garai batean bezala hariko bagina, okasioa seguru ba, gaur. Ea ba, lehiaketa batzordekoak, informatika arduradunak, epaileak, denak aztertzen, eta dirudienez, mamia dago hor, Bai, begira ari dira. Dozen erdibalagun hor burua sartuta. Zer duen estropa ere honek, Tiranen alde azkenik. Tiranen alde omendoa erabakia, ea zenbat eunen jartzen dituzten hor pantailan, bi arraun elkarte hoien artean. Askorik ez hor, Miguel. San Pedrokoak aserretuko dira ba, Estropada osoa aurretik ibilita gero. Baina hor begira, urak nola tiratzen duen beran. Eta azkeneko, dagoeneko 3-4 aldiz esan dugu. Zubipetik ona, laugarren luzean. Baute dakite haiek. Oraintxe eman diete albistea. Zer den, Nola ospatzen den, Begira eta bidera. Bueno, San Pedro tarrek estropada egin dute, Gaur ere emaitzerik ez. Eta iruditzen zait, hauen artean, tiruak izango direla, hilaren 3an. Egin dezala putza orain dio. Hemen da irudia. Hango ikaldean, banderak eta... Bueno, ala dirudi, baina... Bandera berde hori... Epaileen hitza da legea, Epaileen hitza eta hausnarketa da legea, eta... Tirani eman diote, 4 egunen hori da aldea. Tiranek 19-41-22, San Pedrok 19-41-26. 4 egunen Galiziaren alde bukaerako txampa horretan. 3. Kabo 19-44-20, 4. Zierbena, 5. Astillero, 6. Tokira joan da San Juan, 7. Portu, 8. San Bertolameu. Jaun Andreok iragarkiak eta berehala ohorezko txandan lehen kaletik Urdaibai, Hondarribia 2. 3. Kaiku, 4. Orillo. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi, zutan dugu bideo finisa hemen gora eta bera eta Oiarbide jauna ere hurbildu da eta gumeni publizitate garaian errepasatu dugu eta bai, ala dirudi bai. Zenbat, ez dakit, zentimetro, zenbat izango ditugu. Ala ematen du, baino, ni puntarare jarri berde, beste aldera ikusi nahi duenak ere, ikusi dezake, Bueno, ala da beti, baina irudia ondo errepasatuta, garbi xamar ematen du, eta hori azkenean epaileek 4 egunenekotan utzi dute. 19-41-32 Tiranek, 19-41-26. Hor da, ikusian goikaldean, berdea eta horiaren artean, horitik amaitu dute, handa Galiziarrena eta bekaldetik, hor da, San Pedro. Guk orain hurbildu egin dugu, irudi hori, eta hortxe, azalpenaren bila, bideo finishak ematen digu laguntzari esker, hor da, bukaera hori. Zer den, Ia 20 minutu jo, Tiran eta San Pedroren arteko azken txampa. Hori da, zentimetro batzuk. Hutsaren urrengoa. Bueno, horrela xe da, eta ikus dezagun orain Ohorezko txandan gertatzen den, lehen kaletik Urdaibai, 2. Hondarribia, 3. Kaiku, 4. Orillo. Azpetik irako ez da. Hondarribiak azken orduko aldaketak ere bai. Bueno. Bai, kale zozketa eta gero, bada gaur, 14 aldatu duenik. Puertas dirudienez, Puertas minez edo, eta egia zu jarri omen dute. Erne, bandera txuria. Ziztu bizia mango dira bai. Aizia ere alde, korrontea ere bai.
Bandera gorria, bai! Balekoa. Ordoaz! Portugaleteko 34. bandera dugu jokoan. Hondarribiak 10 jardunalditan garaipena. Marka Castro jarri zuen 2009an 13 Irabaziko ote dute, gainituko dute marka hori Hondarribiarre. Aukera badute, oraindik 5 estropa da. Gaurkoa, eta gero beste 2 asteburu. Bai, hau eta oraindik 4 banderakoan begira, 4 brankak. Batean. Urdaibai, bazen aurkezpenekin. 3 aldaketa egin ditu gaur. Eta esan daiteke kalearen berri izan eta gero edo orainik ameste buelta batzuk eman dizkiola buruari Salsamendi. Hori da, atzokoarekin alderatuta, Estirborrean Salvador sartu du eta Berzaitzazkue Zarauztarra lehorrean da, eta Baborrean berriz, Nandorrua, horre mazatoztan nola ikusten dugun, Baborrean, eta espaldan berriz, Iñaki Goikoetxea, Lekitarra, azkeneko estropa da, Espainiko txapelketan, jokatu zuen. Hase irudia, begira Laura. Bai, hor puertaz falta da bai. Egiazu, bere tokira. Azken orduko aldaketa erabaki du Orbañanosek, arazo fitxikoren bat. Hori da. Puertaz veteranoek. Beraz, 6 aldaketa egin behar zituen, 5 aldaketa egin ditu Estirborrean Lizarralde, Inigo Bertiz eta Osertzaldai, sartu ditu. Gaur brankariari aldatu du, Gonzalo Carrion lehorrean da eta Gutz Bilbao, antxe, eta Baborrean berriz, Ekaitz Aznarrek hartu du, atzo Iñaki Gonzalezek, zuen tosta. Segundo batean dira lauak, ez du. Hemen Korta eta Lakaren taldea, Kaiku, garaipen goze galantarekin, San Migueliga honetan. Eta gaur ere aldaketak, eta horra, hanketik gaur, horrean Leandro Salbaño, eta Adrián González, eta Palazuelos aurrean sartu du. Hauxe da, gaur 8, Zarauzko 2. jardunaldian, estropada ainona edo estropada ona, egin zuen Kaikuko kuadrilla. Baitu, zezan duen, Zurinagak, orain turboa sartzen duela. Segundo batean dira, lauta aineruak. Hemen Orio. Ega orain, nola kokatzen diren. Orion, Unai Etxeberria, kanpoan gaur. Bai, eta aldaketa Unai Etxeberria Estriborrankekoa gaur lehorrean da, eta haren tokian, 2. tostatik hankera karri du, hemen ikusten dugun, Iñaki Lortza, Mutileko horrazkoa, Odei Arrizabalaga, mazatozan, getxoko estroparan erantxo gontzen, eta gero, Etxebeste igeldoarra, gaur lanerako da. Begira Hondarribia, Hondarribia tartea zabaldu nahian, eta Igor Makasagaren hitzak ekarriko ditugu, Oriotarren prestatzaileak gogoratu Oriok irabazizuela hemen bandera hau joan zen urtean. Beste estropa bezala sexta, nik uste hori, atzo estropa honen gendula, gustagatu gina egindako lanakin, eta, hildo berdinetik, gaur intentzio berdinakin. Ondo, nik esan nuke azkenen entrenatzen oso ondo egala, egia da estropa batzutan akaso ez teula erakutsi, igual astean zehar egiten duguna, baina astean zehar ondo egala, eta nik uste gure erronka pixkat hori da. Astean egiten dugun hori, aste bukeran erakustea, eta nik uste ekipoa ondo daula, eta gogotxu, pixkat atzokoaren aritik pixkat, beste estropa bat egiteko. Salkapenak esaten duela ere, eta naiz non zauden kokatuta ikusita ere, beti daukagu beti arreta hor jarrita, ezta? Eta bai, lana beti ara begira dago, eta baina hemen estropa asko daude tartean ere, eta aldu guztia ingo du. Ia 4 minutuan sartuko dira, 4 minuta 15 segunduan. 4:19, San Pedrok eta Zierbenak markaturikoa. Horra Gutz Bilbao. Hondarribiaren branka aurretik. Argi ziagogak, 4:06. Begira Urdaibai, ateratzen. Segundu bat, ateratzen. Hondarribia. Baina tosta pare bat, Bai, gehiago ez. Orio 3, Kaiku ere bai. Eta orain. Etortzeko, leunago, gozoago izango dute Urdaibaik eta Hondarribiak. Urdaibaik, iruditzen zait atzo, estropada bikainetik gora egin zuela, lehenbiziko kale hartatik. Etzen egokiena, ez da gutxia horik. Estropada kategorikoa egin du, eta orain ziaboga ere, oso ona, bat ere kerari gabekoa, oso ona. Kaiku alderantziz, 3. kale horretatik, lehenengo luzean,
uste baino gehiago galduta, Ibon. Hori da, eta korronteak eta izeak lagun izan dugarren kale horrek, berakoan, eta ez dakit, asko txogalduta, eta orain bai Kaikuk eta bai Oriok, Baborreko babes hori, areetako babes hori hartu arte, sufritu egingo dute. Jako itzen zuten dugu bai izanez, normalean Igor Makasagak eta beste entrenatzaile batzuk estropa dau, zubi gainetik ikusten dute. Toki kategorikoa da hori, fiskate infilazioak eta markatzeko. Segundu pare bat, Hondarribik Urdaibairi, Orio 6 aspira, Kaiku 8 bederatzira. Denbora gehien galduta, Kaiku, une honetan, 3. kale horretatik, Pedro Maria Bando egunon. Egunon. Kalerik okerrena, egokitu zaizue gaurko zozketan, ez da? Bai, benetan gu suerte batrez daukagu Roita Rosa jokatzen badu nik uste leheniko segundoia kanpanatu egingo itazte. Eta joanekoan gaitzerdi, baina orain bueltakoan bai sufritzen nahi zaretela. Lehenikoan nahiko ondo malduatu gara, azkenengo partean galdu dugu segundo pare bate golan. Maniobra ez da izen ona berez, eta oain sufritzen onantza, Orioen segundo batean gaude, bai, nire uste dut borroka iziko da, beste txantagaz bere bai, nahiko denpora dezentik nabena, batez lehenengo eta bigarren kaletion dirizenak, eta hortxe egongo gure borroka. Atzo Hondarribian Oiarrezko txanda horretan, Orezko eta Oiarren txanda horretan, demorarik okerrena asko galduta gainera Hondarribiarekikoa. Bai, batez azkenengo luzean, nik uste dut okertu ginen nondik etorri zero kaleti leku batzuetan etorri ginen eta ostiotan galdu genuen denbora pilo bat. Sorterik onena gaurko estropadarako. Bale, eskerrik asko. Urdaibai, Hondarribi Urdaibai. Orio hurbildu egin da. Epailea ere tartean sartu da. Lehen keinua ikusi diogu, bandera bat hartzen. Eta hor nondoaz. Begira, Urdaibai eta Hondarribia mugan, eta Kaiku eta Orio ere bai. Orain Oriok nik uste dut, orain aukera izango duela errekuperatzeko, Hango babes hortatik. Pero doa, Pero, estropa da. Nik uste dut pinganiloarekin izen zurinaga, No ez Mikaile eginez. Hondarribi eta Urdaibai, segundo bateko tartean ditu. Atzetik ere ibili da Hondarribia. Vete sufrir gratis. Rema, Adrián, largo y atrás. Eta orain, gorutz bigarren luzean, Kaiku eta galtzen ari eta Orio ere ez, errekuperatzen. Vamos a golpear. David, me estás llegando tarde porque no sacas. ¡Va! Bueno, zoragarria doa gaurko hau ere. Hor nahikoa tarte bada, bien artean. Orain epailea jakin behar du, nondoa zen. Bata Baborrera eta beste Estrigorrera bota be. Bota ordez, mugan. Hay que apretar ya, Eneko! Eta Bermeotarren norabidea aztertzen ari ginen. Zenbat dagoen hor jokoan, ni hemendik zu okerrago hor niri pertsonaki harrigarri egiten zait, korronteak bere eskatzen du. Teoria bintza 0 kalera etortzea eta Urdaibaik bere kalearen Baborraldea bilatu du. Baina gerra psikologikoak bai. Begira, zubipetik. Orio sartzen handik. Orio golain tiranen egin beharko du ba. Kaleak eta laugarren luzean. Horrela sartuko balitz, 4 segundorekin, larri bili bandera neotea, Ez desatera... Kaiku bera ere, Kaiku bera ere. Ibili da urrutiago eta... Bueno, zabali dugu hau. Orain metro gehiago egin beharko dituzte, bai Oriok eta bai Kaiku. Eta Urdaibaik berak ere bai, balizaren bila joateko. Orain begira, orain Hondarribiak tartetxoa zabaldu dezake. Nabarmen, Urdaibai, Kaiku eta Orio balizaren bila. Ondoa ere, kontutan hartzekoa da, hemen, estropa ere montan. Gero eta gutxiago, Mikel, ura bera doa. Horreitipa, horrek ere, entrenatzaile eta patroien erabaki horietan, zerikusia izango du, eta... Bueno. Dudik ez. 9:42 lan erditan San Pedro markaturikoa. Hondarribi eta Urdaibai aparean. Orio ere hortxe daba, 9:37 Urdaibai eta Hondarribirentzat.
Urdaibai bera lehenago ateratzen? Oriok bi gehiago. Oso polita, hor da Kaiku orain. Oriorentzat 9:40, 9:46 Kaikuri. Zazpigarren tokira joango litzateke. Urko Redondo Brankaria, arraun aldatuz. Ez dakiz erratik, edo puskatu egin zaion? Oriok aurrekalari arraun aldatzen. Orain hasi da. Bai, oso harrigarri egiten zait hori. Gaur ez du euskatzen arrauna aldez aldatzea? Urdaibai, Hondarribi, Urdaibai, pare-parean, Orio 5-6, Kaiku 11. Arrauna puskatu dute duen? Ikusgarri izango da gaurko hau ere bai, bon. Bai. Zorionez, gure gozamenerako. Pentsa nola da. Zaleak ere danak erne pozik eta gure teleikusleak ere bai. Hor jokatzeko polita izaten da orain Hondarribiko baborrek. Eta Urdaibaiko estriborrek alkarri begiratzen dira. Eta askotan marruzkare, bai, treneru batetik bestera, Edo zer gauz, treneru batetik bestera. Begira, zuena asku altxaz. Eta abisua bandera txuriarekin. Baborrera, Orio tirako du. Hori abisua. Bai. Jao, 4 segundu daude. Orio eta Kaikuren artean momentu honetan 4. Ea lankideok hori ondo ikusteri daukagun. Bandera urdinakin, Bandera urdinarekin, Urrengoak zigorra du. Orain Oriok zuzendu egin behar du. Naita nahi ez. Begira Zurina da. Eskia, eskatu egin du, eskatu. Hortan zako zarra dago. Hondarribi Urdaibai Hondarribi. Eta bien bitartean. Beito nola zerratzen den, nere kaletik doala dio Zurinaga. Eta atzetik, eta orain Oriok bandera, Hori ja da, Ala iruditzen zait. Lankideok bandera hori ikusteri hurbilago. Atzera begira irakoitzere. Hori ja izan da, horrek 3 segunduko zigorra du. Irakoitz laugarretik doala esanez. Bueno, gaur ere festa hemen. Iñaki Arostegi ez dakit ikusterik izan duzu, baina ustote bandera hori atera diotela hori? Advertentzia esan diate bantxe bertan eman digutela, baina, haber hortan gehatzen da, nik uste ziabogatik atatzakon uste eta arrauna hausi deula, eta, estropa bikaina, uste gure ez dakaula kalerik honena, eta oso ondo defenditzen nahi gehala, eta, oain guzionetan badakigu sufritzen jungo gehala, eta, hor demora galdu gabe iristeko gai gehan, dugarrengo ziaboga. Estropadaren honetan aldeak nabarmenak izaten ari dira, egia esan? Bai, badakigu, uste esan beharreko gauza guztiak esan da daudela, eta... 3 segundu, Bandera hori ja izan da azkenean. Bandera horia bai. 3 segundu esaten diate. Ez da, egia esan ez dut ikusi eta ez dakar zer esateko horren inguruen. Gero, gauzalketarako unea iritsiko zaizu sorterik onena. Bale, eskerrik asko. 3 segunduko zigorra. Bandera horia iruditu zaigu, eta epaimaian hori konfirmatu egin dugu. Ikusi dugu iruditan. Txuriarekin ari zen, txuria nahi aina atera dezake epaileak, abisuak emateko. Urdinarekin esan nahi du, erne urrengoan zigorra izango duzuta. Eta baita atera ere. Arostegi konfirmatu dugu aurrekalariak arrauna puskatu dela, eta hor beste arazo bat dago. Aurrekalariaren repuesto arraunak ez du balio, aurrekalarian motzago da, eta orain aurrekalaria ere arraun motzagoarekin doa. Segundu bat, Hondarribi eta Urdaibiren artean. Antxe, arraunarekin. Baina atera du, aurrekalariaren arrauna da, arraun bakarra treneru osoan luzeago dena, gainerako 12ak motzagoak dira. Beraz orain, Brankaria aurrekalaria, bestelako arraun motzarekin doa. Hori ere galera izango da Oriotarrentzako. Zorionez, olatu handirik eta ez dago. Hori da. Orduan kaltea handiagoa. Orduan kalte ikaragarria itxaso zabaleko estropadan. Hemen ez, eta hor abran izaten da mugimendu pixka bat, baina gaur ez. Gaur ez. Eta Urdaibai eta Hondarribia ere segundo bakarrean, Pero de referentzia 14 Argi ba horre. 14-0-5. Horaizia dezentekoa da. Hori burruka bien artean, Ikaragarria da. Treneru la ordena. Posta pare bat, ez dago gehiago. Treneru la ordena. Ez du asmatu Kaikuk horre, ziabogan. Eta nik uste horraizia handia dago, Biak tira ditu, bai Orio eta bai Kaiku ere. Bueno, Hondarribi Urdaibai. Segundu bat. Orain urrutitxo, Orio eta Ligako Kaiku. nagusiaren alde, Hondarribiren alde. Orio 10-era, 3 segunduko zigorra ere badu, Kaiku 13-ra.
badirudi, bandera aurrean egongo da, Lehen tiranek egin duena Oriok nahiko lan. Bai, gainera Ibon. Nahiko lan 3 segundoak. 11-3. Bai. 11-3. Hori bai, gaur harrigarria litzateke, Baina lehen, bigarren luzean... Lehen zazpiko atzera da, bai. Ez esan nahi nuen bigarren luzean, Kaiku eta Oriok, biak etorri dira oso ondo, Eusko kale aitatik. Ondo, etorri dira. Orain Hondarribia begira. Begira, 3 segundu. Begira, argi, hor elkarren gainean doaz. Horre, badaga saltza. Bai. Epailean onden lankideok. Eta ea ze kaletan dauden. Epailean onden. Begira. Hor... 4 segundo, Gorka Aranberri, ez rigorrera altxatzen. Kaiku 0 kalera. 4. kalean. Ezta? Oie, barkatu, lehenbiziko kalean. Urdaibairen kalean. Hori horrela bada. Eta epailea, bandera horia epailea. Bandera horia. Hondarribiari, nauzki aterako zion. Begira, Gorka desesperatuta da. Bai. Begira. Azerre bizian, hor bandera hori bat ikusi dugu. Oiuka epailea. 4 segundo. Hondarribiri bai, 3 segundo. Hondarribiri 3. Zuzendu egin behar. Hondarribiri 3. Zigorra baita ere beraz. Eta, Urdaibairen estrategia, bere kalea mantentzea. Ez usteko, Hondarribiari ez zirigorrera tortzen. Postera joan da orain diferentzia. Bai. Kaiku begira, 0 kaldetik. 0 kalera, San Juanek egin du lehen hori. Bai, baina urruti, eta hori orain asko galduta. Zer den, Hau gutxitan ikusi dugu, Biek irabaki dute edo, korrontearen aurka bazterrea etorri beharrean, korronteari irezi egiteko, begira, biak nundi atozen. Markaketa ere bai bien artean da. Bueno, orain, Hondarribik tartea bostekoa du, 6 ere bai une batez, 3 segunduko zigorra, Oriok ere 3 segunduko zigorra. Acaba la ola! Gorka Beitia, Urdaibai, egunon, gaizka. Bai, egunon. Beno, ikusi dugu patroia nahiko aserre zegoela, azkenean 3 segundoko zigorra Hondarribiri, horrek mesede ingo dizue, baina ala ere 6 segundora zaudete orain, Bai. Nik uste izan dute urri hau egon gora lan, ez dakit zer pasadan, segundo batik, derrepente 3-4 segundora, ez dakit zer gertatu. Gora bera handiko txanda izaten nahi dela usteot, zigorrak, kalen abordajeak. Bai, hau erreki beti izeten da, txeko bera bardin. Hori badakigu dano, bai, gaurko estropadia oso polita da. 3 txandak oso politak izan dira. Igual horregaitxik ongo da, horren gaineko eskamilak, abordajeak eta horregaitxik izango da, Justo, da, gente ondo da bil. Azken luzera arte bai behintzat, Hondarribia eta Urdaibai horre gontzadete pare-parean, Bai, orain, ez dakit ez dut ikusten ondo, 6 segundora, 6 segundo guzti dute eta eskuleurek, bai ondino denpore da, zeuk zer egiten badu. Segi gaizka estorpadaren bukaera ikusta eta gero hitz egingo dugu berriz bez, eskerrik asko. Zeure, gerarte. Ea orain, 5 segundoan dator Urdaibai, 2 segundu behar ditu. Orain esprina, zubitik barrura esprina. Oso estu dago dena hemen. Keragarri. Hondarribik bosteko errenta, baina 3 segunduko zigorra. Luze honen hasieran. Urdaibai laura, 4 segundora. Argi bandera orain di. Eta Orio eta Kaikuren artean ere, tartea Oriotarren zabaltzea lortu dute. Kaiku, harrigarria da, lehen kalearen jabea Urdaibai da. Eta lehenbiziko kaleti dator. Bai, eta 0 kalera sartuta Kaiku dator. 3. kaletik, lehen San Juanek egin duen maniobra bera. 4 segundo, Argi. Hemen ere bide finitza beharko dugu. 3 segunduko zigorra duelako Hondarribiak, Erne. Ea esprina, eta orain di falta da. Aizearen aurka. Ordoaz biak. 50 ipalan bitrenerua. 3 segundo. Argi ba. Berriro 4. Hondarribia. Hondarribi, bai.
19-29, 45, ea bien arteko tartea, hor irutik bera da, badea, bideo finisa, berriro, aztertu beharko da sakonean, eta orain bandera, Erne, Orio, bai Orio, orain Kaiku, bai Kaiku. Amunarri zerre da. Behin-behineko zerrenda, Hondarribi, 19-29, 55, Urdaibai, 19-22, 50, 2 eta 85 tartea, 3 segunduko zigorra. Hondarribiak egia balitz hau, baina bideo finisharekin konfirmatu behar da, bandera Bermeotarrentzat litzateke, baina bideo finisharekin aztertu behar da dena, ea zer gertatzen den bien bitartean. Begira 3 patroiak, 3 epailari begira. Patroia bero egin danak, eta epailei keinua eta keinua. Begira 3. Zurina da, Amunarriz eta Aranberri. 3. Aranberri zera eskatu du. Zenbat aldiz eskatu dut hori. Bueno, badakizue, hemen 19-22, 50 agertzen zait pantailan, bientzat, Hondarribik, 19-22, 50 Urdaibaik 8 gehiago, baina aztertzen ari dira. Hondarribiak izan dezake bandera, 19-22, Urdaibaik 19-22, 50, ala dirudi 800 zigorra gehituta, jakina. Ni garrituta jendea pero dago hemen, Begira Zurinaga bera, Amunarriz ere bai, Gorka Aranberri ere bai. Eta Hondarribiarrak orantxe. Lehertu dira jakinda pantailetako diferentzia hori. Begira zea zerrea. Bueno, mikro horiek erretiratu ingo ditugu, jendea bere honetik aterata dago, eta ez dugu horre aprobetxatekin jokoa egingo, kirol legez hobe dugu, behar bezala bukatzea gaurko eguna. 19-22, Hondarribiak, Urdaibaik 19-22, hori konfirmatua dago, eta Erne gero, Tiran, 3. alitzateke, San Pedro 4, Kabo 5, Zierbena 6, Orio 7, Kaiku 8. Hauen artean ere eunenekoak, baina azkenean Orio 7, Kaiku 8. Zelkapen nagusiari begira horrek ez du eragin ikaragarririk, baina bai ordea hemen Hondarribi eta Urdaibiren artean izandako leia zorrotz eta ikaragarri. Hau benetan puntu bat gehiago Hondarribiak, eta gaur behar bada, etxera joan eta entenatzaileek, patroiek sakonean egin beharko dute, bigarren hausnarketa bat, bigarren irakurketa bat, hemen eginiko lana aztertzeko, Ibon. Bai, bueno, gauza asko ikusi ditugu, eta nik pixka bat, begira Gorka Aranberri zer esan dion, epailari, zenbat aldiz, zenbat denbora joan behar dugu haien ugeran, zuk bandera atera horretik, hori ere gakoa da, noiz ateratzen den, Guk hemen tarteka ikusi dugu, sekuentzia osoa ez, beraz, nahiago dute, pixka bat segurutik jo, baina Gorkaren hitzak ere kontuan hartzekoak, Tira ba, Hondarribiarentzat bandera, aurrera, Zaragandara. Francis González Etxabarri, zorionak. Eskerrik asko. 11. ja da, Hori da, ospatzeko modukoa zen gaur eragozpena handiak izan ditugu, estropada oso berdinduta joan da, baina, bueno, hasi aurretik hor izan dugu lesio txiki bat, beroketan Asier Puertas lesionatu inda, aldaketa egin behar izan dugu azkeneko momentuan, gero 3 segundoko zigor hori, eta ala ere lortu dugu, 800 diferentziakin. Egin dezagun estropadaren irakurketa osoa, lehendabiziko luzeetan Urdaibai eta Zeuekor parean, segundu bakarrean, eta ondoren azken luze honetan etorri dira gaitz guztiak, ez da? Bai, alexen izan da, 3 luzetan berdintasun ikaragarria, hor zegoen segundo bakarreko aldea, eta azkeneko luzean, alde egin dugu, baina, azkeneko luzean ere, esan da kale, aldaketa hori eta zigor hori, eta bukaera arte, itxaron behar. 3 segundoko zigorra bai, baina 800 ere, berriz ere bandera Hondarribira joan da, eta esan bezala marka izugarria, Bai, izugarria, gaur ere, aldaketa ugari eginez, eta azken momentoko historia hauekin, hala ere, hor gaude, gure lana bikain egiten, eta, garaipena lortzen.
Atzo harrera, herrian, suposatzot ospakizunek luze joko zutela, gaur zer egingo duzue? Bueno, gaur ere harrera edukiko dugu eta, bueno, gainera zain egon behar dugu, arratsaldean ere bigarren trenerak estropada garrantzitsua dauka, eta estropadan Castroren aurretik geratuz gero lehen mailara edo RC batera igoko lirateke. Alase da, une honetan berdinduta daude biak, Castro eta Hondarribi. Bai, hala da, eta bueno, hor animatu behar dugu, ez? Eta bueno, deia egiten dugu, herrira jendea joaten den animatzea eta lortzen dugun. Sorterik onena, eskerrik asko eta zorionak. Bale, eskerrik asko. Hor dira Hondarribiarrak bai. Hau da, saltza, Miguel. Gailurrean dira. Bai, eta orain beste datuak ere errepasatzen ari gara. Lehenengo luzean denborarik onena Hondarribiak, bigarrengoan Tiranek, hirugarrengoan Hondarribiak, laugarrengoan Tiranek, baina ez hori bakarrik. Tiran, Zierbena, Astillero, Cabo, San Pedro, gero Hondarribia. Beraz, esan nahi du, baldintzak aldatzen, haizea ere, ikusi, 10,5, korrontea ere indar hartzen. Korrontea, bueno. Pentsa, kaiku azkeneko 12. izan da laugarren luzean. Dan aldatzen da, estropadaren buen. Ea, zer dioten bermeotarrek, Sara? Gaizka beitia daukatemen aldamenean berriz ere, egunon berriz ere? Bai, egunon. Bueno, zehose esatearren, izan ere 800.000-gatik, etzatek gaur txapeldunak izan hemen Portugaleten, Bai, haulan da guzia, haulan da piki, zeren gu ba. Batzutan ere bazi, da bestezutan galdu. Pena portxo bezen mote dutzu horrekan jedeporak itxik bigarren geratze, bai, alderatziz be izan leike. Alderatziz be izan lehi, eta gainera jakin da zelako horrezko txanda nola joan den, Zigorrak, 3 segundoko zigorra zeuei eiz Hondarribiri, eta hori ere bai. Bai, haulan izan da gauzie. Bai, bueno, niretzako kristolako estrope dintzu, oso politxe, oso ona, eta nik uste otogonik eta gora behon nio zeuzer irbazteko gai garala. Estropada politak gaur eta atzo ere bai, Atzo bai, oso polita, da, eske, estropadak aurideko eta holako estropadak zalegizau egiten dabe. Bueno, segi gozatzera, eskerrik asko. Zeubere, agur. Kirol legez, Bermeotarren ordezkaria, horrelako estropade zale gehiago egiten dute, hori egia da. Baina, tentsio puntu hori, bukaeran dagoen tentsio puntu hori kontrolpean eraman behar da, bestela hori kaltegarria da. Guk esango duzue, nola ba, mikroa beroaldi hortan kendua, guk adostuta dugu, San Miguel ligako klub guztiekin, behin estropada bukatzen denean, beroaldi horiek eta horrezan daitezken astakeri horiek saiesteko, mikroak haien baimenarekin ontzitan jarritako horiek, erretiratu egin behar ditugula eta emandako hitza bete egin behar dugu. Eta hor, Miguel, esaten dira, ikeragarriak eta trenero guztietan. Eta beroaldia. Hani gainera, ia normaltzat jotzen. Bai, estropada bukatu, horko urduritasunarekin, tentsioarekin, bai, bandera jokoan, homez, entenditu behar da, nire ustez. Bueno, bandera Hondarribiak. Bandera eta lidertzan begira, zetarte haundia, poliki gora da hori, orain 18 puntu. Hor dira Hondarribiarrak, hor da Abunarriz, Espainiak ere irabazi dute gaur soldata, kompromiso handia, gaur ere goni beraz, Danak azerre Espainiaki. Danak azerre, gaur, eta erabaki egin behar, hori da. Eta hor gertatzen da. Bate zigorra hartu dulako, beste batek leporatuko dio, berandu egi zigortu duela. Hori da. Danak azerre Espainiaki. Eta hor kontua da, patroiek, askotan, beraiek ere ez dakite, non doazen, itxasoan, zer esanik ez, aurrera begiratu eta bai, baliza ikusten dute, baina beraiek ez dakite hori entrenatzaileek eta GPS-a duen epai. Doktorea benetan hori baltza Portugaleteko bandera 34. edizio hau Hondarribiarentzat. Igaz hori jok irabazi zuen hemen. Hondarribiak 11. garaipena du. Harrigarria da, 15 jardunalditik 11 irabazi ditu. Urdaibaik 2, hori jok beste 2, eta marka 2009an Castrok ezarri zuen. 13 estropada irabazi zituen liga. Beste bibehar, irutik bibehar, azterukara guintzat, borobila atera du. Horbenen hauzen kuadrilea. Lau falta dira, bi azte buru. Hori da. Lau falta dira. Hori da. Bilbo Zierbena, Bermeo eta azkeneko hemen. Hori da. Hemen berriro. Hori da. Epaileren bate jai eskatuko du, Korte Ingles bandera lako ibon. Larri, Bili. Gar, banetan ikutu, arraun puskatuak ere, bai. Bi arraun puskatu.
Hor Hondarribia, arrauna goian ditula. Oso estropada mamitsua, beste behingoz gaur hemen ikusi duguna. Bandera ere, eten daba. Bai. Begira, hortxe. Leia ikaragarria ikusi dugu. Eta benetan ikuskizuna izan dugu hemen kolgantez zubipean. Madarikazio asko, kritika asko, estropada ere honi buruz, hori ere eman beharko diogu. Estropada honek saltxa ematen diola. Saltxa ikeragarria. Kirol lehiari. Leno, Portugaleteko Aitor Uribarri ordezkariak itzein duenean, mito asko daudela, eta ni pertsonalki estropada ere honen defendatzaile zutxua naiz. Bi arrazoi emango ditut, bat, oso aspaldikoa delako, eta garai batean hemen aurreko mendeko 20. mendetan da 30. Bilboko bandera esaten zitzaion hori, ikeragarrizko prestigioa zuen honek, eta gainera ere egiten zait nervioizaria handia. Nervioizaria eta tradizioa pentsamen beste garai batzun Santurtzi eta Kaikuren artekoa. Hiru hilara, nik ikusi ditut, urte batzuk gehiago baditut, eta hiru hilara eta ordainduta. Orain estropadak ikusteko ez da ordaindu behar. Garai hartan bai. Hori da, sale mordoa eta aspalditik datorrena eta bestetik iruditzen zait, arraunketa ulertzeko beste modu bat. Itxaso zabaloa pikaina da, poparean brankazita bar, baina hau ere arraunketa ulertzeko beste modu bat. Kale batzu daude, estuagoa da, eta hor mugitzen eta bar, asmatu egin behar da, eta punto. Eta epaileek bere lan egin behar dute. Ez da erresa. Zaila izan ere, eta hor segurazki, guztiok eta kirolariok eta klubek eta epaileek ere bai lan bat egin beharko lukete, gauza pixka bat, gobernatze aldera edo oste aldera. Baina hor ikeragarria ikusi dugu, Bai, epaileak hasieratik izan dute gaur, ustekabeko emator, ontzi barruan dantzan, marinelak arazotxo bat, eta esango zuma, ederki hasi gaitu, gaur lana eta gora berak hasieratik. Erruz egin dute lana. Lanak pilatu, goñi jaunari. Lana pilatu, eta hauxe daba, gaurko egunak hemen ekarri diguna. Azter dezagun beraz orain zelkapen nagusia, Hondarribiak 162, 11 jardunalditan nagusi, Urdaibaik 2, Oriok 2, tarte oso handia, Kaiku 4, berriz ere Bilbon, 4 haueko horrezko txandan, hemendik aurrerakoak, bai asteburu hontakoak eta falta diren beste 2 asteburutan izango da, zelkapen nagusiaren arabera txanda antolaketa. San Juan, Tiran, Cabo, San Pedro, San Juan eta Tiranen artean, eta Cabo ere hurbil da, beraz, 5. postua ez dago finkatuta, eta azpikaldetik argi dago urrengo asteburuan amaituko dituztela ligako lanak Astillerok eta Zierbenak, Portugalete playoffera joango dela eta San Bertolomeu badoala, maila galduta, datorren urtean Galiziako ligan 2. mailan arituko daibon. Hori da, hori batetik eta bestetik esan, Hondarribiak, okerrez banago, matematikoki irabaz dezakela liga, urrengo astean, azkeneko 2 jardunaldian 4 gutxiago ariko direlako, eta 16 puntutik diferentzi txikiagoak. Hori da, irabaz dezake matematikoki amago da lupekoak. Matematikak alde batetara utzita hori irabazita dago. Bai, hori da, jendea dagoeneko, badakigu zertan pentsatzen ari den. Bueno, urrengo asteburuan Bilbon izango gara larun batean eta igandean Zierbenan Petronor bandera, beste klasiko handi bat, eta ea, Sara Gandarak zer dioen klubetako ordezkarien artean gaur, tentsioa, berotasuna, azkenean nola bukatu dute? Lasai, adiskidetuta edo petralduta? Adiskidetuta bai, baina nervioso egon dira, hori ezin ukatu, batez ere 2. txandakoak eta horrezko txandakoak bideo finisaren beharra, gaur zigorrak denetik ikusi dugu hemen, Portugaleteko estropada honetan, baina ondo bukatu da hemen ordezkarien armaia honetan gaurko estropada. Datorren astebukaeran zuk ondo esan bezala Bilbon eta Zierbenan dugu hitzordua, eta aipatzeko, bukatzeko, gaur Bilbon bukatu da KE bat liga, Getariak eutsi dio lehendabiziko tokiari, errenta ona zuen, eta azkenan Zumaiarekin batera playoffetara joango dira bi hauek, San Miguel ligan aritzeko datorren denboraldian hain justu ere giro paregabean bukatu da gaur Portugaleten estropada, eta beraz datorren astebukaeran gurekin bat egiteko gonbita luzatu nahi diegu geure ikusentzulei Mikel. Ederki berehala futbola gurean, emakumeak, Atletik eta Reala, Euskal Koparen finalari buruzko laburpena izango duzue, baina Ibon patroien zelkapena begiratzen egin itzen. Hori ere ez duten. Aranberrik 3, Ormazabalek 2, Amunarrizek 1, Irakoitz lidertzan 17rekin, orain Gorka Aranberrik 13 puntu ditu, San Juan Darrak 12rekin,
hori ez dago erabakita. Ez da gutxiago hori. Liga bai, baina hori ez. Ez, lau estropada faltan, begira, orain txari da, iruditan daukagu, Aranberri gain gainean du, Ormazabal eta Perez ere bai, eta hemen beti dioguna, irabazteko azken unera arte itxaron behar da, eta helmuga zeharkatu arte, baita sariketa honetan ere. Irakoitz Etxeberriak badu errentatxoa, baina hori ez dago ez erabakita. Besterik ez, Ibon Gaztañazpi, hartu indarrak, horrengo astebururako. Beharko ditugu, gaur gainera, giroa pixka bat berotu da, azala zailtzen ere ari zaigu, abuztu bukaera da, iraila badator, eta oraintxe atzore izan genuen, arraun demoraldi betean, ez dakit oraintxe ezote garen hasten. Erne, epaileok, informatikoak ere bai, bideo finixarekin, hemen dena behar da, garaileak erabakitzeko. Besterik ez, eskerrik asko, eta gora Trainero Estropa.